Bueno, bideo honetan arituko gara zuzenei buruz hitz egiten. Zuzenak adierazteko badaude modu ezberdinak, ekuazio ezberdinak, eta orain ikusiko dugu nola adierazten den ekuazio parametrikoa. Azkenean, lehenik eta behin jakin behar duguna. Vale. Zuzen bat azkenean irudikatuko dugu horrelako letra C batekin, inoiz maiuskulekin, maiuskulak erabiliko ditugu puntuak adierazteko, eta gezitxoa goian gogoratu bektorentzako zela, beraz zuzenetan ez dugu jarriko. Bale, zuzen bat adierazteko beti beharrezkoa izango dugu alde batetik puntu bat izatea, eta bestetik norabide bektore bat. Esango dugu nor, zergaitik. Inazkenean, baldin badaukat, horrelako ardatzak ez da, eta irudikatu nahi dut, ba, zuzen bat. Ez da, demagun nire R zuzena, hau izango zela, gutxi gora bera, eh? Bale, orduan, hau da nire R zuzena. Ni badakit, zuzen honetan, adibidez hartzen baldin badut, hau, norabide bektore honek, u izena jarri bat diodana, u, norabide bektore honek adierazten du, zen noranzkoan, eta zen norabidetan dagoen R zuzena. Baina, u bektore hau, eta hemen daukadan, bale, para, u bektore hau, berdina dira, ezta? Eta kasu honetan, bektore honetatik, egongo zen zuzena, ba beste bat izango zen, irudikatuko dut, adibidez, hau, ezta? Hau izango zen beste zuzen bat. Ze esan nahi dut honekin? Bakarrik, norabide bektore batekin, ez garela kapasak adierazteko nolako den zuzen bat. Zeren eta norabide bektore batekin aurkitu alditugu infinitu zuzen ezberdin. Beraz, beharrezkoa daukaguna da, alde batetik norabide bektore bat, eta gero zuzenean dagoen puntu bat. Kasu honetan, P deituko diogula. Zergaitik, baldin badakigu norabidea eta noranzkoa, eta gainera baldin badakigu puntu bat, ja, zuzenean definitu esakegulako gure zuzena. Ja, hau izango zena, S zuzena, bale, norabide bektore berdina dauka, baina P puntua ez da inoiz S zuzenean egongo, beraz, P eta U norabide bektorekin definituta aukiko genuke R zuzena. Hori da lehenik eta bain ulertu behar duguna. Bale, baina ulertuta, jakin behar dugu, hori esandakoa beti behar izango dugula puntu bat, eta norabide bektore bat. Eta kasu honetan, hitz egingo dugu ekuazio parametrikoari buruz. Ekuazio parametrikoa horrela adierazten da. Zuzen ekuazioetan azkenan beti izango ditugu bi ezagun, isa eta i, eta isa eta i izango dira, zuzen horretan dauden edozein punturen osagaiak. Vale. Orduan, zera egingo dugu? Ekuazio parametriko honekin lehenik eta behin ikusiko dugu, ematen baldin badigute puntu bat eta norabide bektore bat, azkenean zuzena definitzeko zelan idatziko dugun ekuazio parametrikoa, eta gero hartuko dugu ekuazio parametriko bat, eta ikusiko dugu nola hortik lortu alditugun bai puntua eta norabide bektorea. Bale, esan bezala, bueno, daukagu puntu bat eta norabide bektore bat, eta guna idugu, puntu honek eta norabide bektore honek osatzen duten zuzenaren ekuazioa modu parametrikoan adieraztea. Azkenean horra adierazten da zuzena modu batean. Gero ikusiko, bueno, beste bideo batzuetan grabatuko dugu jakiteko ekuazio ezberdinen bidez adieraz daitekela. Bale, beraz, zergaitik idatzi dut, isa berdin P bat gehi U bat landa. Bale, figatzen baldin mazarete puntuak baditu bi osagai, ezta? P bat eta P bi. Hemen dauka gure puntua, P bat eta P bi. Ba, horrela idazterakoan P bat eta P bi hor joango dira. Beraz, ni azkenean egingo duena da ordezkatu. Ni daukat, isa eta kasu honetan P bat izango zen puntuaren isa osagaia, kasu honetan bat dela, bale? Eta i berdin, kasunetan bigarren osagai erabiliko genuke, minus bi. Bale, orai. Egin behar duguna da, u bat eta ubi. U bat eta ubi dira norabide bektoraren osagaiak. Beraz, hemen kasunetan dauzkagu minus iru eta gehi lau. Beraz, minus iru joan behar da, landarekin biderkatuta. Minus iru, landa. Eta kasunetan gehi lau, joango zen ubi doan lekuan, gehi lau, landa. Eta honi jarri behar diogu horrelako kortxete bat, eta normal jartzen da R, bi puntu, eta horrela. Beraz, eman digute puntu bat eta norabide bektore bat, honekin daukagu definituta zuzen bat, baina nahi dugu modu parametrikoan adierazi. Ba, hau izango zen, zaiti deitzen da modu parametrikoa, daukagulako parametro bat, landa dela. Ze albidetuko digu horrek, ba, bueno, azkenen ikusten badima osue, guk zuzen batean dauzkagu puntu asko, ezta? Eta ekuazionetan, ba, landaren balioa aldatuz gero, lortuko dugu, ba, gure zuzenean dauzkagun puntu ezberdina lortzea, adibidez, P puntua hemen dagoena lortuko egunuke landaren balio jakin batekin, ba,
ez dakit, adibidez, demagun lambda bat erabiltzerakoan puntua lortzen dugula. Lambda bi erabiltzerakoan puntua. Eta horrela, lambda ezberdina jarrita lortuko genituzke zuzenean agertzen diren puntu guztiak. Horregatik esaten zaio ekuazio parametrikoa. Orain egingo duguna da kontrakoa. Idatziko dugu horrelako ekuazio parametriko bat eta gu kapasak izan beharko gara zuzen horretako norabide vektorea eta puntu bat lortzen. Vale? Kasu honetan eman digute S zuzenaren ekuazio parametrikoa eta guri interesatzen zaigu lortzea S zuzen horretan dagoen puntu bat eta norabide vektore bat. Eta hau ikusita kapasak izan beharko gara lortzeko. Zeran egingo dugu? Ba beitu. Lehenik eta behin ikusiko dugu aterako dugu norabide vektorea. Zergatik, norabide vektorea beti izango dira landarekin biderkatzen dauden koefizienteak. Beraz, gure kasu honetan, jarriko dut U azpi S, bale? Jakiteko dela S zuzenaren norabide vektorea. U azpi S, izango litzateke. Alde batetik, bere lehenengo osagaia U bat, bere lehenengo osagaia U bat, izango zen landarekin dagoena biderkatzen isa jartzen duenean. Ba, izango zen bi. Eta beren bigarren osagaia izango zen U bi, hemen dagoena, eta kasu honetan daukagu minus bat biderkatzen landarekin, ezta? Beraz izango zen, bi minus bat. Horain, interesatzen zaiguna lortzea da, P puntua, edo, bueno, dituko dugu beste modu batean, ez konfunditzeko aurrekoarekin, bale? Dituko diogu Q puntua, oratu puntuak beti letra larriz, P, Q eta horrelakoak, bale? Bale, Q puntua izango zen. Lehenik eta behin, hemen P bat. P bat da, landarekin biderkatzen ez dagoen beste zenbakia. Kasu honetan, bost dena, ezta? Bale, izango zen, bost, eta horrelakoetan bakontuz. Ni daukat minus lambda, ezta? Ez daukat bi gauza gehitzen, bakarri daukat bakarra. Eta gainera da lambda daukana. Ba, kasu honetan, ez dagoen ez ezer gehitzen, horrek esan nahi du 0 bat daukagula hemen. Nahiz eta idazten ez den 0 bat. Horrek esan nahi du P bi kasu honetan 0 izango zela. Bakarrik puntualizazio bat. Demagun, kasu honetan, bale? Aldatzen baldin badugu, eta i minus lambda izabearrean izango bazen i berdin bat, bale? Horrek esango zuen, ba, alde batetik. US, bale? Lambda ez den ezagertzen, bakasunetan, lambdaren aurrean duen koefizientea, goratu, ekuazionekin. Lambdaren aurrean duen koefizientea kasunetan izango zen, 0 bider lambda. Beraz, lortuko genuken, zuzenaren norabide vektorea izango zen, gehi bi eta 0. Eta kasunetan, bat daukagunez, baina ez dagoenez landarekin biderkatzen, bat hau izango zen, hemen dagoen zenbakia, beraz, lortuko genuken puntua izango zen. Alde batetik, bost, eta bestetik, bat. Zer esan nahi dut honekin? Ba, batxutan agertzen denean, bakarri gauza bat begiratu behar duzue landarekin biderkatzen dagoen edo ez, jakiteko ubi, edo pebi, edo ubat, edo pebat ari garen lortzen.